Kaixo, egingo duguna da S-Learningekin hasi. S-Learning da software libreko programa bat hezkuntzarako web edukiak sortzeko. Lehenengo gauza egin beharko duguna da deskargatu. S-Learningeko paginan gaudela, deskargari eman, egingo dudana da portablea deskargatu. Pendrive batera eramango dut, eta horrela ez naiz ibiliko ordenagailu batetik bestera, joaten naizenean berriro deskargatzen. Eta pendrive batean erabiliko dut. Deskargari eman eta deskargatzen joango da. Nik deskargatuta daukat eta utziko dut. Gero beste gauza bat egin behar dudana da, Hezkuntza Sailak berritzegune nagusian ja egina daude txantiloi batzuk, gure edukiak egiteko edo sortzeko. Orduan, dikom edu atalean sartzen naiz, hemen daukat S-Learning, eta hemen daukat alde batetik deskargatzeko estiloa. Estiloa zer da? Estiloa da nolabaiteko formatua. Koloreak, iruditxoak eta edukiak eukiko duten itxura. Eta beste gauza bada txantiloia. Hau da, ikasegoerak kasu honetan eukiko duen egitura, eta eduki finko batzuk. Nik biak deskargatuko ditut, adibidez estilo orokorra, deskargatuko dut estiloa, eta baita ere ikasegoerak sortzeko egitura edo txantiloia. Deskargatu, baino esan dizudan bezala, komeni da deskargatzea pendrive batera. Nik hau egina daukat. Egitura da artxibo bat, LT artxiboa, txantiloia da hau, eta hau izango da estiloa. Esan dizudana formato edo itxura. Eta hau daukagu deskargatuta programa bera, S-Learning. Hauek egingo ditudana deskomprimitu. Extraer eta deskomprimitu. Deskomprimitu dira, denbora bat behar du, beraz, hau konprimitutako hauek zabatuko ditut, alperri dauzkadeta. Hau da estiloarena, estilo orokorra, hemen dago programa, eta hau da egitura edo txantiloia. Programa martxan jartzeko, egin behar dut, bat artxibo honi klikatu, eta irikiko zait navegatzaile batean. Iriki zait, emango diot hizkuntza euskara, eta esango diot gehiago zagertzeko. Programa ireki zait. Orain editut ekarri, bai txantiloia eta bai estiloa. Txantiloia ekartzeko, egingo dut fitxategia, txantiloiak kudeatu. Eta igoko dut, deskargatu dudan txantiloia. Hemen dago. Listo, igo dut txantiloia. Orain egin beharko nuke, fitxategia, berria, txantiloitik. Eta hemen agertzen zait, igotako txantiloia. Hemen dut ikasegoeraren egitura guztia eta hainbat eduki finko ja jarrita. Txantiloia badaukat, ikasegoera sartzen hasteko. Baina, falta zait estiloa, estilo hau orokorra da. Koloreak eta itxura eman behar diot. Estiloa gehitzeko, egin behar dut karpeta hau osoa, Ctrl C, emango diot, eta sartzen naiz programaren karpetan, eta hemen daukat estiloak. Hemen itxatziko dut, Ctrl V. Eta horrela, estilo hori gehituko zait eta gero aterako zait. Hemen daukat ja, estiloa berritzegunekoa orokorra.
beste estilo batzu daude hemen, Intefekoa eta bar, baina honi nahi dut hau erabili. Orduan egin beharko dut lehenengo gauza, programa itxi eta ireki. Ze hemen ikusten baduzue, oraindik ez zait ateratzen berritzeguneko estiloa. Ireki dut berriro programa, beraz, orain ja, berriro. Berria, txantilloia, berritzegunekoa, esan duguna, egitura guztia, etorriko zait, eta orain estiloetan ikusten duzue, hemen daukadala, ikusi, hemen daukat estilo berria. Eta orain ja, itxura dauka guztiok berdina erabiltzeko. Horrela ja, hasi naiteke. Bueno, agur.